Lehen harria bota zuen berak, baina eskua eskutatu beharrean adeitxu luzatu dio berriari Euskaraldia dela eta. Lutxo egia da bera, eta duela hiru urte berak jakin gabe Euskaraldiaren aitzindari bilakatu zen transituak performantzearekin. Zer da gaur eta hemen euskalduna izatea? Euskalduna euskaraz dakiena da edo beste zerbait ere behar du? Galdera horietatik abiatu eta hilabetez Bilbon hizkuntza hegemonikoa ahaztu zuen pertsonaia bat osatu zuen egiak. 24 orduz euskalduna izango zen subjektu teoriko bat sortu nuen, dio berak. Edozein egoeratan euskeraz bakarrik ari zitekeena. Hala, berriak Lutxo Egiarengana jo du azalpen eske. Euskaraldian izango diren milaka ahobiziei egun hauetan biziko dituzten egoerei aurre egiten laguntzeko. Euskaltasuna izan behar da feminismoa den bezala, pentsamendu eta praktika politiko bat. Osea, subjektu politiko aktiboagoak bilakatu behar gara. Etxetik atera horretik horretaz gogo eta egin behar dugu. Eta behar bada lehendabiziko gunean ez du gogoetarik egingo eta plazatuko gara beldurrez edo zalantzaz, baina behar bada ja laugarren edo zazpigarren egunean bestera batera. Hogi bat eban goztazu mesedez, no? Entiendo. Nola jokatu behar dut niko hain? Erdara eman? Ba ez, ziurrenik. Nik jarraitu aldut euskararekin eta lagundu erdararekin. Espazioak normatiboa dira eta ziurrenik espazio batek guri esaten digu nola jokatu behar degun. Aurrikuspen horiek beti egiten ditugu inkonstienteki. Gu geu gara espazio dira konpartitua. Saltzailea, bezeroa. Eta bezeroa beti dago definizioz indar pozizio baten. Orduan guk indar pozizio hori balia dezakegu hizkuntzaekin bebai. Bueno, baina gu gara bezeroak, espazio konpartitzen dugu, eta orduan nik bezero gisa hizkuntzarekin ere jokatu aldu. Eta saltzaileak onartu beharko du hori. Nik bai sinestuta nago espazio horietan prentza baldin badago, euskarazko prentza ere egon behar dela. Eta nik eska dezaket, eskatu izan dut, adibidez, someran taberna batean utzi zioten berria ekartzeai, eta nik eskatu nuen. Uste dut, eskatu beharra daula, ez dugu inondik inora amore eman behar. Osea, guri modu zakar baten erantzuten badigute, biztan da. Guk ez dugu zertan modu zakar baten erantzun. Euskara erabili badegu eta esan badigute, adierazi digute, keinu baten bidez edo hitzez ez erabiltzeko, hizkuntza erabiltzen jarraitu behar dugu, beti ere, erdararekin lagunduta, ez da, bitak, baina bueno, baina nik uste importantea da hizkuntza ematea, hizkuntza eman behar da beti. Erdaldunak eta euskaldunok ez gaude gizartean pozizio berean, euskaldun guztiok ez gaude pozizio berean. Ordan ez da horren beste nola ateratzen naiz ni ataka batetik, ba, ze 11 egoera eman daitezke, 11 estualdi, baizik eta ni nola ailegatzen naizen egoera horietara. Zenbat eta egoera deserosotan egon, pues orduan eta aukera handiagoak edukiko ditut nik, bueno, hobeto kudeatzeko egoera horiek. Evidentemente performantzean denetari gertatu zen, baina nik esango nuke erantzunak oruar ustekabeko erantzun horiek, zigor horiek nahiko onak izan ziren. Jende gehienak etzian esan sentitzen dut, baina nire gaztelera zein garri dazu, ez? Bueno, gehiago harriduratik izan zen, baina bueno, ba, erantzun, oro har erantzun onak. Erreakzio positiboak egunero topatzen ditun, ez da? Pues hori da. Ba, nire interlokutoriak bat batean ikusten du bere burua, espero ez duen egoera baten aurrean, eta hala ere, pues saiatzen da zelan edo alan komunikatzen, hori izango litzateke onena. Beste bat, nire kuadriako batek erdalduna beha, esperientzia amaituta, nik uste dut irakurketa egokia egin zuen, ikusi zuen zein zen bere tokia, hizkuntza harremanetan, botere harreman horietan, eta ekin zion ikasteari. Eta gero, ez ustekua edo jarrera hori ni neuk, porque nik neuk jarrera dezegoki batzuk nituen, eta gero
performantzeak lagundu zidan jarrera horiek zuzentzen. Horrelako esperientzia batek eta beretzikian ere Euskaraldiak ere horretan lagundu behar du, bagaramatza sendotze batera, ideien mailako sendotze batera, indartze batera. Ideologikoki sendotu nintzen, horrek jokabide eta jarrera batzuk zuzentzera eroan ninduen, beretzikian beti ere, eta ohitura ezberdinak edo ohitura batzuk aldarazi egin zituen, beste batzuk ekarri eta errotu, eta bueno, pues hori guztia positiboa izan da.